niretzako egokiena edo nire zoriontasunantzat egokiena den bidea aukeratuaz. Papera, arkatza, leku lasaia, eta tarte bat eskaintzeko asmoa eta gogoa. Zer da landu nahizun arazua edo deskribatu, idatzi. Aukera ezberdinak eukiko noski, erabaki baten erdien bazaude. A aukera, deskribatu, B aukera, besteri baldin balego, deskribatu. Bideo bada, beraz, ni jarraitu ingo, eta zuk pausa eman eta gero segi aurre. Leku lasai batin jarri, zure gustora begiak itxi, kandela piztu, musika lasaia jarri, esan espirituala dakan zerbait jarri, landare berezin bat, edo argazkin bat, edo, harriren bat. Pentsamendura eta arnasera erneon. A aukera deitu jogun, hoi, irakurri eta sentitu. A aukera hoi hartuz geho, noa emango nau, ze gertatuko da, eta erne ze sentitzen zuen. Gauza bea, B aukera jarri, irudikatu, imaginatu, eta lasaitasunetik ia ze gertatzen, ia zure energia egin, zure emozioekin ia ze gertatzen den. Jozun aukera guztiak inin, pauso hau. Sentitu bizi eta ikusten izan hortara erneon. Orientazioa jasotzen izan. Aukera batek besti minio energia gehiago daka erneon. Bat harinagoa da, beste pisua, ze gerta zure eragien inguruko erantzun errokitsua datorkizu? Zer datorkizu? Datorkizu da begiak itxita urturi jartzen izan edo lasai jarraitzen zu. Erne, aldatzen da zure barruko egoera? Erne. Ze aukerakin aldatzen da. Ariketa honen ondoren ezpazu argiek ikusten, askotan berduen guztia, zai egon eta pazientzia aukitzia da. Ze, berez guk barruan badakigu zen nahi dugun, bakarra burua sartzen dugu askotan prisa sartu ez eta hor galtzen ga. Minoeske hau inbernuke, eske bestik hau esan diate, hor galdu iten ga. Guk badakigu zen nahi dugun, badakigu, horren, lasai. Aginan, zai zaudela pauson bat emati aterako zaizu, kontrolaten gozu, eski hau inberdut. Egin, eta orduan berriro ikusi, ongi sentitu nazien dutenak, bai, beste bat eman, beste bat, eta ja konturatuko zaila biri hartu zula. Bino, lasaitasunetik, ez, korrik eta presaka, ez. Aukerarik ez bazuk usten, eta hartutako erabakiakin, antsietate gehiagi edo bizitza baldin bazu, edo impacto hondigi baldin baduzutzat, gelditu. Gelditu, ze bilatzen duguna da, zure zorionea gertuatuko zaitun erabaki joi, pausu goi, zure lasaitasunea, zure ongizatea, zure maitasunea, ekilibrioa da nahi duguna ez, kaosa eta arazuk. Naiz, beste batzuntzat, agian beste aukera bada hobia erneon, Ez, konparazioak aztu. Ez konparatu zuk zure burua, zure buruakin. Atzo baino zoriontsuagoanaz, atzo baino gehiago mateune burua. Hoi, atope. Bino bestikin ez, beste bizitza esperientzia badute. Eta gaina, agian ez zaizkia gustatzen, zuri gustatzen zaizkizun gauza beak. Hau da, zure bidea aukeratzeko aukera bat.